ikusiko dan, egingo dugu froga bat. Bueno, ja etxeanago, ja pasaitugu astebete inguru edo 6 egun Hamburgaldian, Alemanin, eta ez dut kontatzen, jartzarranago honetako hori lehendabiziko ondario gisa, baina egin nahi nuen hasiera bat bezala, nahiz eta ja pasatu dan, hau izango da, ikusiko dudan bideoaren hasiera. Beraz, hasier naiz, Alemanira joan naiz Baken 2025 ikustera, eta hau izanen da, bideo hau izanen da, más o menos grabatu ditudan gauzak eta saltzen ditudan gauzak, ikusiko dan bideo bat, lehendabiziko bideo bat izan da. Ez nun hasieran ez da grabatzerik espero, baina ez dakit hasi nintzen hola bideo vertikalekin, ez dakit ze modutara ikusiko dan, batzuk horizontala, bestiak vertikalak, baina bueno, hau da dagoena. Urrengo batean jaten baldin naiz, egingo ditut horizontalak eta ahalik eta kalitate hobeagoakin edo ez dakit ikusi dugu. Beraz, hau da, Baken, nafar baten, euskaldun baten ikuspegitik gozatu. Flipau. Hau bai dala txokolatia. Gero, kejatzen gero, Nafarroan ezen pixkate guria indulako eta fallan ezakit zer. Jod, begira hemen. Gratiuzkekin bestela imposible izan zen. Blast in the north. Baken. Bigarren nota, izarrenago. Bat, eta azken. Zamaruzun zaletasuna musikarekiko hoiteko, baina ni bakarrik, de puta madre. Listi plasta Alemania. Me cago en Dios. Alemaneak hau da la hostia. Euri egiten du jaia odeirik gabe. Nik ezakin nondi. Bira, ze... Bueno, hor batzu daude, pixka gehiago, hola... beltzak edo, baina, hostia, bera segun. Orain gutxi, kanta batzu eta jendia hasi da jartzen. Jendia hasi da jartzen, zira daukatena, ze hau berriz, zerritokea. Bueno, ja, zerritoki bat zen lehendik, ja, hau ezakiturak izar daukadan. Beste gauza, ja, atentzia ditzen dena da, hemengo teknologia. Osea, ikusi dituze, ze eszenatoki puzkat. Osea,
Gau ez dut inoiz ikusi. Behiratu. Hor dago lona bezala. Eta igotzen dutenean, segurazki hurrengoa etorriko da. Dira bi pantalla. Eta ondoan beste eszenatokia, kristona. Hautek, vamos, da gauza bat, osea, eta iristean aeroportura ja esate izate, welcome metalheads, vamos, ongi etorriak leku guztietan, hemen ematen du, musika hau entzutea ez dela bigarren mailako gauza bat, ez dakit, Euskal Herrian edo Espainiar estatuan den bezala. Hemen da gauza normala, eta gazte jendea ere bai, Ematen du klasean eta esate dizute, zuk entzuten duzu rocka, gauza bat hori bezala. Eta la hostia, hemen dago gazte jendea, heldu ere bai, baina kulturala da. Eta hemen jende gutxik entzungo du reggaeton mierda hori edo, vamos, hemen oraindik musikaria behar dira letra onak eta batez ere behar dana da hemen ibiltzea eta musika hau entzun ahal izatea. La hostia. Hauek dira Sudafrikakoa, baina noski, guztiak zuriak, ze gauza. Nahiko gora dira. Ikaragarria, orain bat-baten ikusten dut, hotzen nahi da, eta beste bi eszenatoki handi, behira. Eta ni beste bita bakarrik gona naiz, osea, imagin hau. Hau da, ikaragarria handia. Zuko festival handiena, baina zalantzak gabe, ez dakit. Belgikako hau ere tekno jartzen dutena izango beste baina metalan ingurun ez dituzte beste dagoenik. Polizia eta guzti dago. Vamos, polizia leku guztietatik. Ez hemen bakare, ez edozen tokita, baina nahiko iskutatu da bai. Baina, vamos, azte malin bai jendean ingurun ez dakitzen pasauko zen, baina asko ezin zuten harrapatu, vamos. Hau da, ez pasa ez da 2 metro.
hori gabe edo lokatza gainera. Bueno, ja zer beste zerbait argi ikusi dana da, hemen bakenen oraindik gustatzen zaio alemanei, roka alemanez tala entzutea eta pilo bat eta ez dakit zer. Rock hori ez zait bat gustatzen, nahiago Black edo Death edo gainera bikoitza edo ez dakit zenbat. Baina, ikusi besteik ez dago nola dagoen guzia. Eta Alemanien ematen du Europa iparraldean ja, ez daukatela gero sasoirik ez daukatela udarik ja. Ia, hau da, orain ez dakit kamisetan nagolako hemen, goxo, baina eske, euria egiten du, egunean egiten du, paustaldiz, igual 10-15 minutu botatzen du, ez dira hola ekaitzaldi kristonak ere ez, baina, bueno, eta hau, lokatza ez balego, ja litzake paraizu da, baina eske lokatza dago, baina, bueno, a ver, Resident Evil deitzen da leku batean gaude hemen, kanpinetaz josia, ez daude karabana bi horiek eta, bueno, batzuk bai,
batzetatik, mexikano pilo bat, ez dakiz, ez zenbat kostatuko zitzaien, onaino hegaldia patu beharra, eta oain berriz, pues, claro, pues, hauek ez dira etorri Mexikotik, ez dakiz zeren bidez, baizik hegazkina, eta ona kanpin denda bat, eta punto. Baina bai, hau da ikus mira, pixkaria, ez dakit, autoko balu, nahiko balu bezala, ez dakit. Baina, bueno, zeituko gu, hola, pixkata izea hasi da, fresko xamar, zerbait jantzi beharkoa gauean, porque hemen, vamos, hor dago, Mexikoko bandera, eta entzuten da pilo bat, mexikarrak hemendik, eta espainolez baino gehiago, entzuten da Mexikoko espainolez, edo ezakin gazteleraz. Bueno, ia ze kontatzen dugu gelditzen diren bi egun hauetan. Zarran hau gauza hauetako, Dios, lehena da, baina igual azken ere, Wow. Hau gaztentzadek, gaztentzak. Eta hori roka dela eta roka zarron zagala, baina eske izan barruzun aguantea eben, izan barruzun indarra, izan barruzun diru, bai. Ostras, justo zaizkizu euroak pulserati, baina pulsera dauke, eta hor dirua jartzen aldezu, baina hau da, vamos, zenbat eta gehiago jarri, orduan eta gehiago kontsumitzen zu. Orduan pixkanaka jungago. Bueno, gustora. Ia, ze gauza gehiago ikusten ditugun, Flipau jendeak, zelako tramankulak ekartzen ditu. Eta zelako familia batentzako 3 uste diela. Erago nire persona batentzako kapaza izan ongi jartzeko, falta zaizkio estruktura pilo bat eta ezin izan dut gehioin. Hemen galtzerdi zikin, jarri barrea izan du maleta erdian, eta noski gutxinez Palestinako bandera bai, eta gero desastre guztia botata, baina hola bizi gara. Bizitza eroa, bizitza basatia edo ezakit. Hola bizi omen da hobeto bat. Baina bueno, jendiak zelako ikartzen. Eta ni horrekin. Ja. Zerbait. Ia eurik ez du nahi da botatzen, ze bestela, aste mali ba, ekauela letx. Enda horrekin, izan da, txerritxoen ipuia bezala. Baina, ez da gau beste erremedik agantau edo hemendik alde edo ez da gizein gara. En fin. Hala. Joa da. Zaten nahi nintzen gero igual galdetuko diatela eta bestia eta pues nitu ikusi. Eta zatek, pues nijo nintzelako eta nik erabakin nunako zen ikusi eta zen iz. Zuian izan mazina, beste batzuk ikusiko zen dituzke, bai. Pues, baina hemen egon behar da, Lokatzetan, Dios. Sartu behar da eta orduan txarrilen egiten hasi eta bakoitzak erabaki ze txarri klase dan. Nina ez nirea eta beste militzien menpe ezagun hori egiteko zalia. Beste batzuk ez dakit ba. Bakoitzak ikusi nire bezala bizitza bakarra da. Eta hemen jendeak jartzen ditu bere banderak eta ekolako denda mintxan jarri doan ez du bandera jarri, bueno, Palestinako jaia ez da ikusten, baina bera hori da jende.
Amerikarra, baina surista. Gero guakenen bi hauek guapa, ez dut Espainiarra dela tipa hauek. Eta deneteo surista asko, besteatik usten jarendik. Eta hemen bai hasten dira heavy pijoak, Haden heavy pijoak. Beste batzuk gara heavy pobre. Eta hola biziara. Bueno, ia ze ikusten dugu. Eska asko ez dira musika jotzen, bat, Lake Mali, talde arraizende. So please, 100% for the last song that we're going to play today. And if you enjoyed our set, support us. Get some merch at lakemalleys.com. Because they're hopes as well. Bueno, ez nuen gehiago grabatu, banago berriz Hamburgon, hotelean. Eta, bueno, guztia neukan, era guztita, mene egiten du euri pilo bat, uztailean eta abuztuan. Eta abuztua hasi besterik ez ere egin, eta botatzen ditu ekaitzak izaten dira, demasak, kristonak. Eta erortzen zaizu bat, eta galitzezea, erabat, oztuta eta, bueno, eta hori da. Zer gehiago, lehenabiziko esperientzia ze modutakoa izan da. Izan da positiboa,
baina noski baken ere nahiko gogorra da, ez baldin bazara medio batzukin juten. Bete baldin bazea, ez dakit autokaronatekin edo orako zerbaitekin, oso ongi. Badaukazu aukera, mugikorra kargatzeko, badaukazu ez dakit, kristona botatzen baldin badizu sartzen alzara autokarabanan, hotz egiten baldin badu, hotz handirik ez du egiten normalen, baina bai batzutan, pasa dela igual nahiko hotza, batez ere gauetan temperatura jaitsi egiten da, eta noski, hor bai. Zer gehiago, La Leche da festival batea jutia, La Leche da, nahiz eta jakin behar dan, batzutan, hori, gauza ezainona gertatzen altzaizkizula, jende pilo bat dagoela, itxaron beharrezu, ezakit kriston hilara daude, eta momentu horietan jakin beharra ere bai, lasai egoten, lasai mantentzen, eta gero ja, egin beharrekoa egiten. Zer da gehien gustatu zedena? Gehien gustatu zedena da, ezakit hemen jendia daukan militantzia hori, musika honekiko, musikarekiko generalean, eta hori esaten duten bezala, Wacken, rain or shine, hau da, naiz euria, naiz eguzki egon, joan egingo beha, eta haude hor, ez dakit, nire gurasoen adineko jendea ere bai, hor euripean, aguantatzen, txaloka, oiuka, ez dakit zer, hauek zer dira beste arraza batekoak edo zer gertatzen zaie. Baina, bueno, nahiko ongi, niretzako, bueno, klaro, gauza positiboen artean, inoiz ez nituen Fear Factory ikusi eta oso Fear Factory zalia izan naiz beti, gustatu egin zait izan taldea, eta izan zen niretzako Wacken 2025 honetako gailurra esan beharko banu, nik haiek esango nituzke. Gero oso ongi dauden beste gauza batzuk, aplikazioa oso ongi dago, ikusten duzu, noiz dagoen, eski hainbat talde daude eta batera jotzen, eta hau da festival da ikaragarri handia. Eta igual baude, 5 kontzertu batera jotzen, batera baina noski, badago punta baten, bestia ez dakit ze puntan, eta ezakit imaginetan ikusiko da suposatzet, zerako zaila da batetik bestera jutia, hori da kriston txapabotia, kriston buztina hor, eta ez dela hain erreza ibiltzea ere, eta batzutan nekauta esatezu, nik gelditzen izabek ikusten, eta badakidan, hemendik kilometroa batera gora ez dakin hor jotzen, igual zain, hori ere, ikusi behar da beti ezin duzula talde bat ikusi edo ez duzula gogorik talde bat ikusteko, nekauta zaudelako, egon nahi duzulako, ez dakit, zure kanpin denatik gertu, eta euri hasten baldin bada, kristona botatzen baldin bago, hartu eta kanpin denara, eta hor albezela pasa ez, tarte hori. Gero ere, jandituen gauzak ere gustatu zaizkit pilo bat, ez da bakarrik nire amak esaten duen bezala hamburguesak eta pizzak, badaude, hamburguesak eta pizza, baina beste gauza batzuk ere badaude. Gustatzen zait adibidez egiten duten ahalegina zonaldeko nekazariekin, erosten aldituzu iruiarra, erosten aldituzu arrautzak, baina horiek jateko behar duzu zartagi bat eta hola motxilero bezala, ni bezala etortzen baldin bazara, ez daukazu aukera hori, baina jendeak posibilitateekin, hor arrautza batzuk jatia, lagun batzukin, ez dakit,
musika entzun da gero, izan behar du, la leche. Gauza negatiboen artean, guraldiaz aparte, esango nuke ere bai, pues, duela gutxi hilberri da Ozzy Osbourne, Black Sabbath taldean ibilitako kantaria, gero berak bakarkako ibilbidea ere egintzuna. Baina, eta, oso ongi dedikatu izkiote kantak eta ez dakiz zertan. Eta, nik eraman izan dut Palestinar bandera, leku guztitara hau eman ziaten hemen Hamburgon, eta esan nuen ezkera, esaten baiate zerbait, esaten diate. Alemani badakizue, gauza ez dagoela oinarreza Euskal Herria bezala, badokate Israeldarrekin, judutarrekin ere erlazioa, eta orduan hor dago gauza. Baina, nik ez dute entzun, edo ez nahiz enteratu gutxienez, talde batek ere esan duela zerbait genozidari buruz. Eta duela 3 gazte hildako Ozziri buruz bai, kriston gorazarrea eta 1000 esker Ozzy, eta pertsona hauei buruz hil direnak, era hil dituztenak, horri buruz rockak ez du, edo metalak ez du deus esatekorik, hori ere niretzat Euskal Herritik etorri eta rocka izan dela beti, izan dugun historiagatik ere bai, borrokatzeko eta aldarrikapenak egiteko medio bat, eta hauek hortaz ahaztu egiten dira. Hori izan da niretzako negatiboena. Eta ezakit, okurritzen baldin bazaizkik gauzak, egingo ditut hortikan, eta ia beste noizua entortzen nahi zen bakenera, lehendabiziko aldia, ikasi ditu gauza batzuk, talde askokin noa buruan aplikazioan hor favoritotan jarriak, eta mi esker Baken, mi esker Hamburgo, mi esker Itzeju, mi esker Baken. Baken! Nahiko egun euritsua gaur bai, beti bezala. Botatzen ez duen arte hemen jarraititen du. Pixka botatzen du goizaldian. Eta gero ja arratsaldea hobeto gelditzen da. Gaude, San Paulin, bera ze porteriek. Hemen jolasteko aurrek. Eta, San Paulia Hamburgoko leku bat, auzo bat, Futbol Klub San Pauli, hemen daude futboleko bat itxaskin, ere bai da ikusten dira leku guztietan orgulloaren edo arrotasunaren leizbeana eta hauen eta veganismoa ere oso kontuan dagoela. Hemen baude esan dezakegu ezkerraren edo wokismoaren ez dakit nola esan auzoa dela, eta batzuk ados egongo dira, beste batzuk ez, baina hau da dagoena. Gero ez dakit zeini emango dioten bozkaketak, igual eskuinari emango dioten hemen ere bai, baina hasiera batean gazte jendiak ezkerrari edo ezkerraren aldarrikapenei egiten die nolabait beraien aportazioa, grafitiz josia guzia, eta baten, free all antifaz, ezakit zeini egiten zaion, Said or Free Said, ezakit ikusiko den, norbait atxilotu zutelako, eta justo hemen ze aurkituko eta euskal presoen bandera bat. Euskal preso eta idazlariak etxera, eta ezakit
Hemen ikusten dut zergati da. Me kaguela leche, real sale bat hau gertatziare. Bueno, hor daukazue zergati dagoen hori. Eskerrik asko, Herri Norte, San Pauli atalari, emandako harreragatik JK 2016ko maiatza. Hemen badago orduan, esan dezagun, egun dira Herri Nortekoak, aletizaliak. Pues, bueno, hau da bona. Baina, bueno, gu beti Realan alde, Herri Norten alde, bai, noski. Baina, bai, Futbol Club San Pauli, ematen du FAC Spain jartzen dula, baina ez da Futbol Club San Pauli. Eta hau da daukaguna. Jolin, aleti beti herrian. Ni esan dez, behira hemen zer dagoen. Euskal Presoen ez dakizeta, junarea eta aleti, jolin. Dios, hurrengo baten errealeko gauzak ekarri behar ditu, porque, bueno, hurrengo dako dakizein. Venga. Eta begira, ze iluna bar politaken, bukatzen dudan bidaia. Hendi gaude Hamburgon, eta ondorio bezala, nola Alemania badakin bere potentzialidade guztiak, bueno, hain ez da entzuten. Hain hauek dijoaz Bienara, eta gu Bartzelonara, ordu bat barru, ja nahiko berandu. Hemen eskatu dut urbotila bat, esaten nuen eskatu dut urbotila bat, eta gero fokatxa bat, zerbait jateko. Eta, hori, nola, Alemaniak dakin gauzak ongi egiten. Iristen zera honek, eta berriz ere estan handi bat, jendeak, erosezan, kamiseta, bakenen guztiak goaz, bakeneko kamiseta mekin. Bienara dijoaz lehenago ere gai, osea, jende pilo bat kamisetekin. Eta gero, futbol taldea ere bai. Hamburgoko futbol taldeak dira Hamburg, eta bestetikan badago, niri atentzio gehiago deitzen diana, dana San Pauli, eta erositu kamisetak ere bai. Beraz, pues, iluna barreder honekin, like eta subs, eta bakizu arpidetu eta like eman. Auf Wiedersehen, tschüss, agur.